Kaixo danori, iritsiko diagunak berriro topo egingo dugunak izpiluen gelan eta sofagorriarekin. Baina bitartean, ipuin kontalari bakoitzak gure etxetatik kontatuko dizuegu ipuinak. Ni gaur kontatuko dizudan ipuinak izenburu moduan du, jar zaitez nire lekuan. Eta horlaxe hasten da. Udaberria iritsi zen, egun zoragarriak argitu zuen. Kilkerrek paseatzera artetxe erabaki zuen. Negu luzearen ondoren, bere lagunak ikusteko gogo handia zuen. Bere bizilagun Marigorringo, lorategian zehozen bila ikusi zuen. Eta galdetu zion, zerren bila zabiltza Marigorringo? Izugarria da! Nire orbanak lehortzen jarri ditut eta bat galdu egin da. Bueno, nik ez dut orbanik, eta ez dut ustean garrantzitsuak direnik. Kilkerrek aurrera jarraitu zuen eta Marigorringok orbanaren bila. Erlauntzaren ondoan Erle ikusi zuen. Zer gertatzen zaizu, Erle? Ai, arrantzuko ari bat trabatu zaitegoan eta ezin dut egan egin. Nik ez ditu nire goak inoiz ibiltzen eta ez dut ustean garrantzitsuak direnik. Erleak ari tiraka jarraitu zuen eta Kilkerrek bidean aurrera. Beranduxeago armiarmarekin egin zuen topo. Lan eta lan ari zen, ari egin da egin. Zergatik hainbeste presa armiarma? Denda zabaltzerako apalak bete behar ditut, utxutxik ditut eta. Nik ez dut inoiz ari matasarik erosten, eta ez dut ustean garrantzitsuak direnik. Armiarmak ari egin da egin jarraitu zuen, eta Kilkerrek bidean aurrera, errekaruntz. Erreka bazterrean eunzango ikusi zuen, zapata josi eta josi. Zergatik hainbeste lan eunzango? Paseara ertetzeko zapata behar ditut, eta hemenago josi eta josi. Nik ez dut zapatarik erabiltzen, eta ez dut ustean garrantzitsuak direnik. Eta Kilkerrek bidean aurrera jarraitu zuen, eta eunzangok josi eta josi. Geroxeago, Marigorringok Erlerekin egin zuen topo, eta egokoari askatzen lagundu zion. Gero, armiarma ikusi zuten lan pila bat zuela, eta ari abiltzen lagundu zioten. Gero hiruen artean eunzangori zapatak bukatzen lagundu zioten. Eta azkenengoz, denen artean Marigorringoren orbana aurkitu zuten, lora baten zurtoinan geratuta zegoen trabaturik. Iluntzen hasia zen. Eta etxera itzultzeko ordeoa zela pentsatu zuen Kilkerrek. Pentsako zijoan bidean. Ze arraro zeuden gaur nire lagunak. Etxeaira iritsi bezain pronto, Kilkerrek traje atera zuen. Pajarita eta guzti. Eta bere bibolina ere prest jarri zuen. Izugarri gustatzen zitzaion, iluntzetan, batez be udaberrikotan, jotzea. Hala, bibolineko arkua arien gainean irristatzen hasi orduko, lehengo nota entzun aurretikan, krak! Sokak apurtu ziren. Negu guztia, geldik egoterakoan uhertu egin zitzaizkion. Etxe guztia hankaz gora jarri zuen Kilkerrek soka berrien bila. Halako batean Arkakuso agertu zen lehioan, eta galdetu zion, zertan ari zara, Kilker? Soka berrien bila. Eta Arkakusok erantzun zion, nik ez daki bibolina jotzen. Eta ez dut ustean garrantzitsua denik. Nola baina! Jar zaitez nire lekuan, Arkakuso! Erantzun zion Kilkerrek haserre. Arkakuso salto batekin, lehiotik basi joan bitartean. Orduan txego konturatu zen Kilker. Bere lagunek zer zuten. Agian Marigorringorentzako bere orbana garrantzitsua ziren. Eta Erlerentzako bere egoak. Eta armiarmarentzako bere arimatasak. Eta eunzangontzako bere zapatak. Ez zuen jakin beren lekuan jartzen. Azkar, etxetik irten eta lagunen bila joan behartzen barkamen eskatzeko. Baina etxetik irten orduko, haze sorpresa! Esan zuen. Bere lagun guztiak antxe zeuden atean. Arraro egite zitzaigun zuez entzutea, esan zion Marigorringok. Eta pentsatu dugu agian ariekin arazoren bat zenuela.
erantzun zion armiarmak. Eta hauek ekarri dizkizugu, esan zion Eunsankok. Kilker zehar emozionatu zen. Bibolinaren apurtutako soka kendu eta han hasi zen. Marigorringoren orbanak isekitzeko aria, armiarmaren soka zati bat, Eunsangoren lokarri zati bat, eta Erleren trabatuta zuen arrantzako aria jartzen. Gau hartan, Kilkerrek bere errepertorioko abestirik alaiena jo zituen. Eta bere lagun guztiek dantza eta dantza egin zuten. Baita Arkakusok ere, festara gaitza erabaki zuen. Gau hartan, Kilker, ilargiaren argipean jotzen zegoela, oso berezi sentitzen zen. Gau hartan bere bibolinaren doinuak bazuelako Marigorringoren pixkat, armiarmaren pixkat, Eunsangoren pixkat eta Erleren beste pixkat. Eta denek intzuten krik, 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 krik. Eta alabazan eta ez bazan, sarderilla kalabazan. Laster arte!